Ez du funtzionatzen beraz. Danetik intentaro. Nosimen gazteleraz etxi, bai. Da behin inglesez, pentsa. Baina ni ondarotu erna eta bera lekatxarra. Pasaten dana da ez dugula asmatzen. Adibidez, me gustas, ondo. I like you, ondo. Je t'aime beaucoup, txarto ez. Baina mesedez, euskera zelan esangotzat. Gustatzen satzaizkit. Eta muskusen aurku danek aso hitzau, Zubrera klasikure bejorou eta turbo batu aprobarou, baina... Turbo batua? Turbo batu. Haude, euskalki guztik nahieran ibiltzi. Ontsi berroa bota den dozu bizkaieraz, gero beste bat lapurteraz, baina ez da funtzionatzen. Zelan funtzionako dauba, Aspaldi gure artean komunikazioak ez da bela funtzionaten. Azten gara, dana ondo doiala moten dau, eta derrepentian gelditzu biharra aukitzen dau. Zuziri bateri zu emon, eta txispia matatia moduan. Eta ulertzezun morun sexuk gero, eragin zuzen hauke gero harremanin. Eta hau momentun ez gaur honenin. Ba ez, ez gauz gaur honenian. Ulertzen dut bai. Probatu duzue Ika. Ika? H-I-K-A. Ika. Badanetarik aprobatu, baina metodologia barri honeri buruz inorek ez gaitzu berrebarikin. Begira, eskuliburu honetan daukazue behar duzuen informazio guztia. Hartu, irakurri, lasai, jarri praktikan, eta ea funtzionatzen dizuen.